Arrastion, urriak 4, astelena, eta gaur atzoko eurizien ostien, aurreikuspena bintzatu nala. Apurret ikusten da, ja, 11 urte batzu badauzela, bueno, zeuzer ikusten da, baina hori moten dugu ez dagoela jo benetan. Atzo, itzitako zera, ongoa berton dago. Eta hor, aurrera hau beste txoet, txigitxoe bai, mugidu bez. Ni aurkakorik ikusi ezien, ez dakite egun batetik bestera asko azten diezan. Hau bai, beste ondoan, eta ikusten jako, hau ziurrenik zapatu gobien hasiko zan, eta gerora apurbete enjeu zera hartu du forma. Ze ikusten da ziku dauela gainekoa. Hemen beste bat, erdi janda, baina aurreikuspenak hobi ezien, Ez bada etorri baten bat gure aurretik, no? Jakin, itxit egon arren, eta probagu izan arren, bateraki askotan. Honek nahiko errak, aretza Amerikarrean. Baina ikusten da, egoizaren eragine, ez da oindala pare bat egun izan, ikusten da txapeletan. Atzo itzitako perritziko txikitsuak, bere horretan, edo janda. Ez diez, bape hasi. Hemen be, atzokoak. Eta hortxe aurrien bebai. Hortxe. Eta ez diez, bape hasi. Oso poliki hori. Oso poliki. Inguruen, gaztaini arbolak, aritza Amerikarrak, bertoko aritzak, bateraki, non, zeinen susterretan egongo da. Eta hauek edulizak ez. Eitu pulsak, baina nesta batzuk kontrako pentseu oso jangarri honak. Ez behar bada besteak bestekoak, baina oso duinak, bai. Bueno, eta hemen bezeu zetu ape dugu. Apurre janda, txikitxue, baina, bueno, poliki. Hau be, apurre janda da, baina ederra, bai, ederra. Bueno, txikitxu hau, probatzat, txiko dut bizarko, ia zelan dagoen bizar. Ze oso dau, janbari dau, eta emoten dugu hasiko dela, ia ikusiko bizar. Hemen beste txikitxu bat, ia bizarko zer dagoen. Hau neurri ertainekoa, eta oso erra, oso ezinjo dau, erra. Bueno, hankagurrizek kontaratu barik, 505. Gaur. Baina, claro, urrengo gunerako izti, bai. Asko, ezin izazten, eta gero koko itenaki. Gero barak janezien, hori beste bat. Venga, agur.